delegatuanerekin Juan Luis Plaza, arratsaldeon lehenengo. Arratsaldeon, bai. Eta lehenengo estropada da, oraindik indarrak nundik dabiltzan ikusi egin behar da, baina teorian Santurtzi indartsu zetorrela favoritoen artean dago, izuntzare hor egongo zala, bi luze ikusi ditugu, gertu xamar Santurtzi aurretik, zuek izuntza bigarren postu. Bai, bueno, lehenengoko luze bizetan, eurakin batera gabiz, hor segundo baten diferentzian, da, bueno, posi gaoz, ia hori amaieran, ia euren aurretik sartzen bagara. Santurtzikoekin hitz egin dugu, esan digute helburu argia zela igotzea, ez goian egotea, izuntzak ze helburu du aurten? Bai, izuntzape, bai, helburu hori beti uki dugu, urtitan. Baina, bueno, gero denporaldizea, bakutsa beren tokizan ipintzen dau, eta ikusi bihar, ia zelan jungo dizen gauza. Gu arrobizeaz gauz lantzen, eta gure ekipua etxekua da, eta gauza bakiu gatzeko gauzela. Beste talde batzuk, injartzu bat haoz, fitxajeek eta horre gauzak kanpotik ekarri da bezena. Zentzuk ikuste dituzu, Santurtzi bai noski eta beste zein zuekin lehia horretan? Bueno, agian Camargo, Donosti bebai, bueno, hori hobe beti oten da hor burrukan, ez? Ez dakitxe bat amatea zaztu banaz, zierbana baita ere. Eskerrik asko eta suerte, Junei. Bale, eskerrik asko zegoen. Getxoko ontzia, gaur gure kamara txikiak, barruan doazen kamarak, Getxoko ontzian, ondarri bitarrekin eta zierbanakoekin izango ditugu, eta horrelako irudi ikusgarriak eskeniko dizkigute kamara horiek, eta Getxokoen aurretik hauek Santurtzikoak eta izuntzakoak. Bigarren ziaboga hobea egin du Iker Agirrezaroberen aginpean soterak, eta askotan aritzen gara errua edo trebezia patroiari bakarrik ematen, baina ziaboga bat egiterako orduan gauza gehiago hartu behar dira kontutan. Bai, ne uste dute horre asko daudela, dudarik gabe bistakoenak horiek dira, ez, bat lemazaina patroia eta aurrekoa, ez, baina horre bandak bi aldeak ere lan egin behar dute, estriborrekoak eta baborrekoak, batetik baborrekoak eutzi, balantza hundik egin gabe, estriborrekoak arrauna komodo lasai egiteko aukera izatea, eta azkenean indarra behar da, eta denan beharra, batzun trebezia eta bestian indarrakin, denan arteko lana da hori ere bai, luzean zehar bontzi aurrea joten den bezala. Gogoratu segundu pasatxoren aldea izan dela Santurtziren favore bigarren ziabogan lan erditan beraz, eta ikusi egin behar ea Santurtziarrek aldea haunditzea lortzen duten, edo izuntzak parean jarri eta aurrean jartzeko aukera duen. Hauek urruti xamarretik hartutako irudiak dituzue, eta ez dago zehatz jakiterik. Lehia beraien artean daukaten, nik uste dute txanda honetan eta ligan zehar ere izango dutela. Orain arte egin dien estropadak kontuan hartuta hori, Mutrikoko ikurriñan, Santurtzi 7. egintzun, izuntzak 8. Lekeitiokoan izuntzak 6. egintzun. San Pedroko jetxieran, Santurtzi 7. 8. izuntzak. Ikusten da, Deuston, Jon Sasi eta Oromenez, 5. izuntza eta 6. Santurtzi. Ikusten da orain arteko estropadetan parekotasun ondia eta horre segundo gutxine aldeakin egin dituzte orain arteko lanak eta gaurkoare alatxu doa, ez? Eta orain izuntza da aurretik. Maten du, joaten ia hobeto dabiltzala Lekeitiarrak eta etortzen hobeto xo Santurtzikoak, naiz eta etzaidan iruditzen gaur estropada eremuan hainbesteko alderik dagoenik, baina lehen txandan horixe gertatu da, zertxo baita aurretik zen izuntzako taldea, eta gero etortzerakoan Santurtziarrek aurre hartu diete, eta orain badirudi antzeko zerbait gertatzen ari dela. Eta pentsa, Getxo dagoeneko minutu erditik gorako
aldearekin atzetik da, eta minutitik gora atzetik Busturi aldea. Badakigu lehen proba dela, baina badakigu horrek min ematen duela. Min ematen du, pixka bat, lehenengo estropadonen zai egoten direlako, talde guzia eta jende gehiena, orain arte, badira seriek eta bakotxa baditu bere referentzia, entrenamento lekuetan, gutxi gora bera non egoten den, baina azkenean hori da, lehia jartze gaitu gure lekuan, eta lehiatzeko ere preste uki berdi, batetik egiarra indarrak, eta burua ere bai, desberdina da entrenamentetan ondo ibiltzea, eta gero kirol egunean, olako egunetan den guzia eman berrelako. Koldo, hemen beste protagonista bat gurekin, Jose Mari Peña, Busturi aldeako ordezkaria, beste batzutan askotan ikusi izan dugu Urdaibaikin, goiko mailan esango genduke orain beste abentura berri honetan iaz ere bai, nola hasi da edo zuentzako Busturi aldearentzat demoraldia? Bueno, gaur dalaoko egunet orain arte ez duokin genti entrenamiento onak eitzeko, danak alkartuteko, da bueno, uren faltiaz gabiltzez, da hori igarten da gaur egunien, beste horrin igarten da ondino sartu gabiltzezena, bai, asmudaku apurapurke temporadi aurrera eta entrenamientuk eitzen badu gehiago, aurrera zungar izena. Momentuz ikusten ari gara gaurkoan behintzat, hasierako honetan, Santurtzi eta Izuntza urruti xamar, helburua zuena nun kokatzea 12 traineru, bigarren liga honetan ARC bat honetan, nun kokatuko zenduke zuen kluba? Gure asmu da bertone harretzen geratzi, hori da gure asmue. Lantxo berri txikize da, ez dago jenterik, aurten betrainero eta du honek Izuntzak itxi dozkula konta Portugaletek arrularizek eta bueno, holan gabiltzez. Orduen guretzako ikuta asko da, bertone harretze unon bakarrik geratzi. Bale, eskerrik asko eta suerte, Jose Mari. Bai, zeuei. Hortxe dituzue, parez pare Izuntza eskuinaldean eta Santurtzi eskerraldean. Ikusi duzue, arazo desente dugula, helikopteroaren seinalearekin eta katamaranarekin saiatuko gara ahalik eta hobekien gertatzen dena zuen ganatzen, baina gure erreferentziak beti nolabait begibistakoak izango dira. Ematen du Izuntzak aldetxoa lortu duela, nabarmen xamarra aurretik dela, baina hori askotan ikusten ari denaren iritzia besterik ez da, dena den hor goitik ikusi dugun hortan, plano honetan ematen du leketiarrak aurretik direla. Eta pixka bat bisiantza datuzte, haizea lagundute eta horre 28-29 baladeetan ikusten da aixa datuztela, eta pixka bat hori eurak ere oitzazuak bultza egiten diete eta azkar pasan nahi dute ez. Estua eta erreferentzia nagusiak izango ditugu gaurko lehen da biziko txanda honetan. Zozketak ala erabakita, favoritoetako bi aurretik direlako, eta hortzik dira Izuntza aurretik izango da, baina alde txikiarekin azkenean Izuntza eta Santurtzi, eta segundu erdiren alderik ere ez hortxe. Ez oso gutxi, nik uste dute fotofiniz beharreko itakoa, eta ikusi bilek berrogoi paladan sartu dira, batetik azken luzea, ize pixka bat lagun zuten, eta hor bate beste aurre hartu nahi horretan dituzten guztiak ematen ez. Badirudi fotofinishik gabe ere Izuntzakoak direla aurretik. Getxo izango da hirugarren, eta Busturi aldeak nahiko arazo izan du gaurko honetan. Busturi aldekoak izango dira laugarren, 29 segundura sartu da Getxo, eta Elantxobekoak oraindik lanean ari dira. Esan bezala utzitako ontzi horretan eta minututik gora desente
galduko dute. Hortxe dituzue, azken ahaleginean, azken esfortzu horretan, eta minutu bat, eta 16 segundu